Kaixo, azalduko dizuet modurik errezena buru mapa edo eskema bat egiteko Google Driveen. Horretarako erabiliko dugu Google Draw edo Google Marrazkiak. Lehenengo pausoa, ireki dokumentu bat. Eta dokumentu honetan txertatu marrazki berri bat. Irekitzen da Google Draw edo Google Marrazkiak. Eta hemendik hasi, adibidez, lauki batekin. Eta eskema egiteko, idatzi barruan, mugitu eta jarri erdian. Dida batean egingo dut, baina prozedura errepikatzen da. Hautatzen duzu forma, sortzen duzu kutxa, idazten duzu barruan, eta bikoizteko formula hau adibidez, kontrol C, kontrol V. Orain adibidez, lotzeko marrekin, hautatu marra, ze motatako marra, adibidez gezia, eta eraman eta lotu marrekin. Ez dut esan, baina orain ja zuek trasteatu adibidez kolorea aldatzeko, sakatu laukian eta aldatu kolorea. Tamainaren letra edo tipografia edo forma, beti bezala hemen daukazue tresna barra hau. Behin eginda, gorde eta marrazkia hemen gordeta geratzen da. Bihar jarraitzeko editatzen, hautatu marrazkia, editatu, eta hemen dago prest jarraitzeko editatzen. Da modurik errezena eskema bat sortzeko eta gero inprimatzeko Google Driveen. Gauza bat egin duguna izan da dokumentu baten barruan sortzea marrazki hori. Nahi baduzue, zuzen Google Driveen sakatu berria, gehiago, sortu marrazkia, lehen egin duguna hemen berriro egin, izendatu, eta marrazki hau geratzen da gordeta Google Driveen. Behin eginda eskema Google marrazkiekin, txertatzeko dokumentu batean, ireki dokumentua, txertatu eta Drivetik txertatu marrazki hori. Hemen dago. Nahi duzuna edo zuzen dokumentu txuri batean txertatu marrazki berria edo egin marrazkia eta gero txertatu dokumentuan. Modurik errezena buru mapak edo eskemak egiteko. Eskerrik asko, agur!